Antza denez, gizonak emaztea hildu aizkora batekin buruan jota eta ostean bere burua urkatu egin du. Albistea gogorra, baina irudia are latzagoa, izan ere gizonaren gorpua abe batetik eskegita zegoen, baina etxearen kanpoaldean denen begibistan zintzilik. Hain zuzen ere bizilagun batek ikusi du gorpua, goizeko 9:30 eta berak eman dio abisua ertzaintzari. Terek eta Jesusek 65 eta 68 urte zituzten eta hiru seme alaba. Emakumea bere semengoa Araiakoa zen eta urteetan Gasteizen bizi izan ostean duela 7-8 urte etorri ziren bizitzera ona atzeko etxe honetara. Esan beharrik ere ez dago, senideak lur jota daude ondoa jota eta psikologoen laguntza behar izan dute. Bizilagunak ere oso hunkituta ikusi ditugu, berbarik barik gertatutakoari azalpenik aurkitu ezinik, izan ere Araia herri txikia da, 1200 biztanlekoa eta horregatik hemen denek ezagutzen dute elkar. Udalak gertatutakoa gaitzetsi du eta arratsaldeko 6:00 osoko bilkura deitu du eta ostean kontzentrazioa egingo dute herriko plazan.